Oier Olaza, ongi etorri. Eskerrik asko. Txapera, Oier, dantzaria zaitugu, eta batez ere dantzai buruz hitz egingo diogu, ezta, elkarrizketa honetan. Jende askok ezagutzen zaitu dantzare mundutik, baina nola hasi zen dantzarekiko zure lotura? Gogoratzen zara? Lehen biziko aldiz edo dantza noiz egin zenuen? Ez. Ez, izan ere, niretzat dantza hizkuntza da, gorputz hizkuntza, eta berbaz euskaraz hitz egiten dugun bezala, gorputzaren bidez euskal dantzaz komunikatzen gera euskaldunok, edo ala pentsatzen duenik, eta oso gutxitan gogoratzen ditugu gure lehen hitzak, eta lehen esaldiak ere ez, eta pentsatzen dut haiekin bateratsu izango zirela nire dantza lehen urratsak ere bai, eta egia esan, ez ditugu gogoratzen. Baina dantzari izan zara, txikitan baita ere? Hizkuntza ez alberte, beti dantza egiteko joera ere izan duzu? Denok era dantzariak. Gaur egun badakigu, aztertua delako, haur guztiak jaiotzen direnean, gugandik batzen dituzten, input horien ondorioz, beraiek ere erantzuten digute, eta erantzuten digute lehenengo eta behin gorputz hizkuntzaren bidez. Eta gorputz hizkuntza hori dantzaren forma hartzen du iaia kasu guztietan. Ume guztiak dantzatzen gara, edo dantzatu gara, eta gerora dator, dantzatik dibortzio hori, gaur egun askok, esango nuke gainera harrotasun puntu edo harrokeria puntu batekin ere erakusten dutena, nik ez du dantza egiten, ez naiz dantzazalea. Horrela izango da, baina gizaki guztiak, historiaren, zibilizazioen historia guztietan eta gaur egungo kultura guztietan, danak dantzatu dira, eta ume guztiak gaur egun ere dantzatu egiten dira. Beraz... Beti, orduan. Zuk ez duzu dibortziorik izan. Ez, ziurrezki etxean pixka bat izan genuelako horrekiko babesa edo esan digun zaletasun horretan mantendu gintuzten, eta beraz beste ingurukoak dibortzio garaian sartu zirenean, guk normaltasunez eutsi genion horri beste asko bezala. Gaur egun ere gehienok dantzatu egiten dugu, dantzatu egiten gera, modu batera, hizkuntza batean edo bestean. Eta euskal dantzak, ez dakit hizkuntza edo euskalki bezala erabiltzen noiz hasi zinen? Eta zerk erakarrita? Hasieratik, ama hizkuntza euskal dantza izan dut. Etxean eta familian hori zen berez dantzatzen zen moldea, eta esango nuke plazetan eta pixka bat beste testuinguru batzuetan ere hori ezagutu dugula. Gero dantza taldeen munduan ere sartu gintuzten gurasoek eta hor ere esango nuke hizkuntza horretan, euskal dantzan, sakontzen jarraitzeko aukera izan dugu. Eta gaur egun jarraitzen duzu dantza taldeetan ere dantzatzen, ezta? Bai, eta iruditzen zait oso egitura sozial interesgarria dela eta oso gutxietsia dagoena euskal kulturaren testu inguruan. Esango nuke euskal dantza taldeak oso garrantzitsuak izan direla ez bakarrik gure gorputz hizkuntza hau, euskal dantza horren transmisioan eta biziraupenean, baita gizarte egitura kohesionatzaile eta aktibatzaile bezala. Zenbat eta zenbat gazte eta zenbat belaunaldi euskal kulturara eta komunitateen artikulaziora eta horien egituratzera eta pixka bat saltza guzti horretan sartu dira dantzataldeei esker. Eta dantzataldeak izan dira sozializatzeko, euskal kulturan sozializatzeko tresna oso eraginkorra eta dira gaur egun ere. Naiz eta oro har ez direnez balioan jartzen, nik uste dut nabarmen gutxiespenez hitz egiten dela haien lanari buruz, hitz egiten denean, gehienetan, ez da hori ere, ez dira aintzat hartzen ere. Eta zergatik uste duzu gutxiespen hori ematen dela?
Nik uste dut euskal kulturan baditugula zenbait konplexu, nahiko nabarmenak, orain gutxi ere izan dira zenbait eztabaida Twitterren horren inguruan, behin eta berriz errepikatzen dena, folklorearekiko izugarrizko fobia bat dago, testuinguru batzuetan, ez dut esako nagusia edo zabalduena denik, baina ematen du badaukala horrelako nagusitasun moral bat, gutxiespen horretan, behin eta berriz sakontzeko, eta euskal dantza, euskal dantzak oro har harreman normala izan duenez folklorearekin, horrek pixka bat bere jarduera bera ere zipristintzen du. Bestalde esango nuke euskal kulturan azkeneko 40 urtetan apustu garbi bat izan dela, eta hori hizkuntzarekiko apustua izan dela. Euskara jarri da euskal kulturaren ardatz, eta ez bakarrik euskal kultura, baizik eta euskal identitatearen eta euskal komunitatearen ardatz hori izan beharko litzatekeela ere defendatu da euskal kulturaretik. Eta beraz, hizkuntza, berbazko hizkuntza hori bere osagain funtsezkotzat ez dauzkaten disiplinak, horrek alboratu egin ditu. Euskal dantza, dantzatu daiteke euskararik gabe, eta beraz, horrek lehentasunen eta interesgunen jerarkia horretan, ez bakarrik bera bota, izik eta hortik kanpo ere utzi izan du hainbat momentutan, bai. Zure dantza, zure bizitzako dimensio guztiak hartzen ditu, esan zu, amaizkuntza bezala, dantzaria zara, aktiboan esan ere, dantzatzen duzu, ez dakit profesionalki esan edo ez, baina baita ere, baina lanbideare horri lotuta dago, dantzan.eus sortu zenuen, eta pixkat esplikatu diguzu, ezta? Zer den dantza.eus, zergatik sortzen den eta ze garrantzi daukan? Bai, profesionalen aipatu duzura, iruditzen zait ere interesgarria gai hori aipatzea. Ze bada ere bai, eztabaida puntu bat gure kultur kudeaketaren eguneroko jardunean. Hain zuzen ere, orain badirudi, profesional izateak zure kultur produktua edo produzitzen duzuna ere bera beste maila bat ematen diola. Eta euskal dantzan izan da alde batetik jarrera, ez dakit, militante bat esan digun edo ideologiko bat, amateurtasuna edo ez profesionaltasuna behintzat balioan jarri nahi izan duena eta hori bultzatu nahi izan duena, eta bestetik kontzientzia bat, eta da profesionalki ezingo liratekeela egin gaur egun amateur moduan egiten ditugunak. Beraz, eta gainera, horren oso garbi ikusi dugu hori, dantza garaikidearen munduan zer gertatzen den, eta da, badago ideologia bat, dantzaren jarduera berez profesionalki garatu behar dela, eta iruditzen zaigu oso interesgarria, horrek duintasuna eta ematen dion balioa guztiagatik, baina horrek baduka beste buelta bat, eta da profesionalki egin ahal izateko nolako dantza mota egin behar duzun. Eta beraz, realitatea da, dantza garaikidean adibidez Euskal Herrian ez dagoela 3 dantzari baino gehiagoko konpainiarik. Karikatura bat da hau, baina hau da, horrek ekonomikoki bideragarri ez dena desagertu egiten da zure proposamen artistikotik. Eta beraz, horrek euskal dantzatik ikusita, ez daukagu bi gauzak parez pare jarrita, profesionalizazio bat bilatu zeinak nire dantza jarduera nahi nuken bezala egiteko aukerarik emango ez didan? Hor daude, azken batean, bakoitzaren erabakiak dira, baina erabaki horiek gero ze ondorio dituzten kultur sustapenean, horrek guri kezkak sorrazten digu. Etengabe ari gera borrokan administrazioarekin, hain zuzen ere bereziki jaurlaritzarekin,
kultur alor gehienetan jarduera profesionala lehenetsi, hobetsi eta horren sustapena bakarrik ontzatzen baten duelako. Eta ez zaigu iruditzen horrek alabeharrez, bat etorri behar denik zure kultur produkzioaren kalitatea, egileek aktibitate ekonomikoen zerga ordaintzerakoan zer laukitxo betetzen duten horrekin konparatuta. Eta beste alor batzutan, esango nuke hori ez da planteatu ere egiten. Hau da, literaturan, edo beste mota batzutako musiketan, sortzaileak asko eta asko gehienak beste alor batzuetatik lotzen dute bizibidea, beste profesio batzuk dituzte, baina horrek ez du ez hobeago, ez okerrago egiten beraien kulturremaria. Eta jarduerak, produktuak, kultur sorkuntza bera bultzatu eta lagundu behar dugu, egiten duen horrek bere bizibidea nondik ateratzen duen horren beste begiratu gabe. Eta horrek ez du kentzen profesionali lagundu behar zaienik. Jakina, ez? Baina nik uste dut bi esparru desberdin direla. Dantzan elkartean zertan dia dugun, bestea beste horrelako gauzetan. Hau da, euskal dantzaren ikuspegi hori kultur sustapenean eta kultur kudeaketan ere eskaintzen. Bai komunikazioaren bidez, gure webgunearen bidez, baita kudeaketa zuzenaren bidez, adibidez Gipuzkoako dantzagunea kudeatzen parte hartzen dugu Dantzaz konpainia garaikidearekin batera, eta eragin Zenotenia enpresarekin batera, artxiboen eta dokumentazioen alorrean dihardugu, ondare inmaterialaren alorrean dihardugu, pixka bat dantzaren hainbat alor jorratzen dituzten eremuetan aritzen gara. Eta hori gutxi ez, eta tesia egiteko ere, gaia, dantza izan da, ezta? Irakurriko dut, buruz oraindik ez dudalako ikasi. Genero identitatea euskal dantza tradizionalaren eraikuntzan. Sakona gaia, zergaitik gai hau, nondi dator, eta pixka bat, nondi dator ideia hau. Bai. Hasteko tesia egiteko nahia dator lehen aipatzen genuen euskal dantzak oro har gizartean eta egitura administratiboetan daukan gutxiespenaren puntutik. Ikusten dugu daukagun gabezia nabarmenetako bat irakaskuntza formazioa edo goi mailako prestakuntzari dagokiona da. Unibertsitatean ez dago euskal dantza ez ikasi, ez ikertzeko bere horretan, ez departamenturik, ez ikasketa egituraturik, ez ezerrez. Eta hau, bitxia gertatzen da, orain urte batzuk etorri zitzaigun estatu batuetatik, Utahko unibertsitateko balet graduko talde bat, bere irakaslea buru zela, ukrainiar jatorrizko kanadar bat, bera zen, eta haiek berak ekarri zituen bere ikasle guztiak Euskal Herrira euskal dantzak ikasteko. Eta berak lehenengo egin zuena zen, ni unibertsitate bat naiz, beraz nire pareko erakunde baten bila noa Euskal Herrira. Euskal Herriko unibertsitatea dituzun eta eskatuzun, mesedez folklore institutuarekin jarriko duzu harremanetan? Ez, hemen ez dago folklore instituturik, hala ez ez. Dantzako departamentua, ez dago dantzako departamenturik. Ez zintzuen sinistu. Eta etorri ona, eta gurekin egin zituen ikastaroak eta abar, eta itzuli zenean, orduko Jaurlaritzako Kultura Kontseiluari idatzi zion, sailburuari idatzi zion, gutun bat, esanez, harrigarri gertatzen zitzaiola, nola euskal dantza moduko hizkuntza koreografiko propio bat izan, eta ez zegoen unibertsitatean ez instituto bat hori bere propio landu, garatu, transmitidu eta biltzen zuen. Eta hori, behar hori oso nabarmena gertatzen zaiguna, aspaldi genukan esku artean, eta orduan, momentu baten entzun nuen, edozein bide egiteko unibertsitatean goi mailako ikasketak dituzten ikasleak edo ikertzaileak behar dira. Eta zer dira goi mailako ikasketa? Doktoretzak egin behar dira. Egin ditzagun doktoretzak euskal dantzari buruz.
Eta, bakizu, gu gara belaunaldikoa egin zazu zeu. Ez itxoin beste nor, bueno, itxoin nun apurroa, baina ez nun ikusi beste inor mugitzen, eta, bueno, egin beharko. Eta horrela sartu nintzen. Gaia oso garbi izan nun. Hain zuzen ere, azkenengo 20 urteotan, nik uste dut Euskal Dantzan, gizartean oroar, baina Euskal Dantzan ere oso nabarmen zerbait izan baldin bada gure oinarriak irauli ez dakit, baina behintzat bai ongi astindu ditunak, generoaren ikuspegia feminismoa izan da. Eta bageneukan beharra Euskal Dantzan horri ere begira jarri eta gure praktikak aztertu, kritikoki aztertu eta berrantolatzeko, eta tesia horren inguruan egitea pentsatu nuen, hain zuzen ere, lan hori, aholkularitza lan hori egiten ari ginena gure elkartetik, hainbat eta talde hurbiltzen zitzaizkigulako galdetuz, aizue, guk hau, gure herrien dantza hau egiten da, baina mutile bakarrik egiten dute, baina onduki ari algara, neskak parte hartu dezakete hemen, parte hartzekotan nola egin beharko lukete, sortzen zitzaizkien galdera guzti horiek, gu geuk ere buruari egiten genizkionak, galdera horieri erantzunak aurkitu nahian, abiatu nintzen tesi egitera. Esan dezu, aipatu dezu, baina genero bereizketa hori nola ematen, astindu esan dezu, astindu egiten dela zertzan, gehien astintzen duna, zer da gehien astintzen duna. Esan dezuna, adibidez, neskek mutil dantzak egitea, hori da, batez ere, muina, edo badago beste zerbait. Nik uste dut, nik aurkitu dudan arazo handiena izan da, nola dauden kategorizatuta dantzak genero kategorien arabera. Hau da, nola hain barrenatuta eta naturalizatuta daukagun, badaudela emakumeen dantzak eta gizonezkoen dantza. Badaudela emakumeen janzkerak, dantzarako janzkerak eta gizonezkoenak. Eta batez ere, netzat dantzari bezala garrantzitsuena zena, barneratuta izan dugu, bazegoela edo badagoela emakume moduan dantza egiteko modu bat eta gizonezko moduan dantza egiteko modu bat. Orduan, hori ulertzea, hori noiz eta nola asmatua eta eraikia izan den, eta uste baino nire ondorio izan da, edo erantzuna, egindako galdera horri erantzuna izan da, benetan uste baino askoz ere beranduago, orain 100 urteko eraikuntza kultural bat dela hori, ordura arte ez zegoela gutxienez hain garbi bereiztuta gizonezko eta emakumezko dantzak zeudela bereiziak eta dantzakerak ere bai. Hori izan da pixka bat, askatzea gehien kostatu zaigun korapilloa, baina behin askatuta poza handiena ere egin diguna. Ikustea aurreskua ez bakarrik emakumeek dantzatzen zutela, baizik eta gainera ez zegoela emakume moduan dantzatzeko aurresku modu bat eta gizonezko moduan dantzatzeko modu bat, baizik eta aurresku bera zela gizon ala emakumeek dantzatzen zutena, hori izan da pixka bat, ibilbide honen poza handienetako bat. Eta zer gertatu zen orain dela 100 urte, ezta? Horrelako bereizketa kategorizazioa handia emateko. Bueno, ez da ezer berezia ez Euskal Herrikoa, ez Euskal Dantzena, baizik eta mundu mailan gertatuko den genero, pixka bat historiaren bilakaera horretan gertaera, nazioarteko gertaera bat, eta da bitasunaren ideia, binarismo horren olako indartze ikaragarri bat, eta horrek, genero ikuspegi berri hori, lehen mundu gerlaren inguruan, garai horretan mundu zabaleraz edatuko dena, hori Euskal Herrian momentu horretan Euskal Dantza egosten ari zen momentuan, beste kontuetako bat, agerian ikusi dudana ikerketan da, Euskal Dantza gaur egun ulertzen dugun moduan garai horretan eraikitako hizkuntza bat dela, eta hain zuzen ere, zerbait eraikitzen ari zeranean, momentu horretan bizi dauden genero ikuspegiak, hor bete-betean sartzen dira. Bi norabidetako interesakin, bata, eraikitzen ari den dantza eredu horrek, nahi duelako gizartean
ahalik eta azkarren izan irisgarritasuna bere egitea, gizarteak bere egin dezan, eta beraz, gizartean sumatzen dituen ikuspegiak erreproduzitzen ditu. Eta kontrakoa. Hau da, genero ikuspegia gizarteratzeko tresna ikaragarri eraginkorra gertatuko da dantza, hain zuzen ere, gorputzen bidez irudikatzen delako, eta plazaren erdian jartzen diren gorputz horiek komunitatearen simboloak irudikatzen dituztelako. Eta zer simbolizatu nahi zuten garai hortan orduan? Zer hori nazionalismoarekin ere lotuta dago, ez da? Bai, guztiz, nazio bat, komunitate bat, bai. Azken batean, 20. mende hasieran Euskal Abertzaletasunetik bultzatu eta eraikiko diren dantza ereduak, ezpata dantzariak gizonezkoentzat, pospolinak edo gorulariak emakumeentzat, horiek izango dira euskal gizon eta emakumeentzat abertzaletasunaren proiektuak irudikatuko dituen funtzio, nagusiak, simbolikoki horre gorpuztuak, gudariak izango dira gizonezkoak, eta gerra gabeko edo gerra aurreko garai horretan ezpata dantzari gerlarien edo borrokalarien bidez irudikatuko da euskal gudaloste maskulino hori, eta etxeko zaintzaileak transmisioaren, hizkuntzaren, jolasen, eta esan digun gizartearen edo bitasun horren parte pasiboaren, amatasun zaindari horri irudikatuko dute gorulari edo pospolinek. Eta nazionalismoak azken batean, baliatuko du genero bitasun hori ere bai, bere helburu den nazio komunitatea hori artikulatzeko. Eta gaur egun esan duzu, ez da, hainbat dantza edo herritatik edo dantza taldetatik ere deitzen dizutela, ez da, hori dantza hau mutilena da, zer iritzi daukazue momentu honetan izan beharko lukena edo ze aholku ematen dilezue, ez da? Bai, idea da lehenengo eta behin ulertze hau, orain arte jaso ditugun ideia hain, kategoria hain bereizi horiek eraikuntzak direla, eta kontestu historiko eta ideologiko zehatz batean sortutako eraikuntzak. Beraz, horretaz askatzen garen momentuan, beste modu batera, badaukagu beste askatasun bat irudikatzeko zer nola dantzatu nahi garen gaur egun. Eta, bueno, aldez aurretik denek garbi daukate, eta azalpen hau eman ondoren, bete-betean horri bezarkatzen dute. Eta da, helburua dela dantzari bezala, dantza egitea. Gizon, ala emakume garen kontuan hartu gabe. Beste alor guztietan ere egin nahi izaten dugun bezala. Oda, literaturan, bertsolaritzan, edo dana delakoa. Nahi dugu, guk esateko edo kontatzeko daukagun horrengatik aintzat izatea, eta asignatu zaigun generoaren arabera zelkatuak izatea. Kuriosoa da, alde batetik ematen ari da, ez da, mutil dantzak izan dianak eta neskak sartzeko eztabaida edo gatazka horiek alde batetik, baina bestetik dantza taldeetan eta oroar dantza taldeetan gero eta mutil gutxiago edo mutilak desagertu egiten dira. Hau da, zer gertatzen da hor? Zergatik ematen da hor? Bai, esango genuke bi ardatzak gurutzatzen ari zaizkigula. Eskubide mailan lortzen ari garenean zilegitasun guztiarekin eta zera guztiarekin emakumeek eta gizonezkoek berdin dantzatu ahal izatea, aldi berean gizonezkoak dantzaren eremua abandonatzen ari dira. Hor, hainbat fenomeno bat egiten dute horretan, batetik badago gizonezkook elikatzen dugun protagonismorako goze edo behar etengabe hori, eta dantzan oso garbi ikusten ari gera, gizonezkoek beretzat dauzkaten esparruetan espazio horiek konpartitu behar dituztenean emakumeekin, eta kasu askotan lehiatu behar dutenean horren protagonismoa emakumeekin, eta horiekin gainera
ikusten dutenean galtzekoak dituztela, automatikoki interesa galtzen dute espazio horretan, beraien burua goratzeko aukera esklusiboa galtzen duten momentuan, ja ez zaie interesatzen, eta beste esparru batzuetan bilatzen dute beraien nagusitasuna edo gure nagusitasuna erakusten. Eta beraz, dantza abandonatzen hasten gera. Eta gero bestetik, aurreragotik datorren egoera bat, eta da lehen hasieran aipatzen genuena. Hain umetatik nola jasotzen dugun dantzarekiko, lehenengo etapan dantzarekiko zaletasuna, gure ezera, baina berehala 4-5 urterekin umeak oso goiz, hain zuzen adin horretan, beraien genero identitatearen kontzientzia hartzen dute. Eta kontzientzia hori, hau da, errekonozitzen dute gizartetik, bilaltzi zaizkien mezuekin, zu hau zera, zu bestea zera, eta ereduak bilatzen dituzte helduen munduan, eta haiek imitatzen dituzte. Eta imitazio horietan, mutilek oso garbi daukate, gizonezkoek gizarte honetan zer egiten duten. Eta dantza ez da hori. Dantza ez da hori. Beraz, 4-5 urtera arte, dantza besterik ez duten egin mutilek ere, adin horretatik aurrera, dantza erauzi egiten dute beraien bizitzatik, beraiek gizonezko izan behar direla adierazi zaielako eta gizonezkoek ez dutelako dantza egiten. Orduan, hori da, gertatzen ari dena gizarte honetan. Eta, denbora oso azkar pasatzen da. Hemen, bukatzeko galdetu nahiko nuke, ze proiektu edo esku hartuen dituzu, ze amets, ze bide berri edo ez hain berri hartu nahiko zen dituzkenak? Erronka pila bat ditugu dantzaren munduan. Nik uste dute hezkuntzaren maila guztietan beharko genukela normaltasun batean euskal dantza berez dena bezala, eta da gure hizkuntza, gure gorputz hizkuntza den bezala transmitidu eta jaso. Horrek ez du esan nahi mundu guztiak ala beharrez etxetik atera eta dantzan jardun behar duenik, baina alfabetatuta izan behar gara, denok gurea den komunikazio gaitasun horretan. Eta, uste dut oso erronka handia dela, baina helburua hori izan behar dela. Eta hori betetzen den neurrian, gainontzeko esparruetan, dantzaren gainontzeko esparruetan, nik uste dut beste modu batera garatu ahal izango ditugula proiektuak. Izan ere, ezagutzen ez dena ez da balioan jartzen. Eta momentu honetan gaude egoera batean nun gure hizkuntza, gorputz hizkuntza hau guztiz arrotza den gure herrian bertan. Oie, Raralaza, esaldi borobil baino gogor horrekin ere, ez da, bukera emango diogu elkarrizketa honi, mila esker, txapera etortzeagatik edo txapekin bat egiteagatik eta laster arte. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.